gaur gauza asko kontatuko dizkigu. Gurekin da Inaxio Perurena. Kaixo, Inaxio. Arratsaldeon. Inaxio, harri jasotzailea zarela badakigu, baina beste ogibide bat ere baduzu? Bai, hori da, ja 4 urte pasatxo, masagista bezala nabilela, lehitzan zentro bat dauket eta hortxe. Ba, ez da, 4 urte esan duzu, nondik nora bururatu zitzaizun beste ogibide bat martxan jartzea, Inaxio? Bueno, herri kiroletan ibiltzen ganak, denak, aparte lan ikendu, autonomo bat, bestea nomat lanen, hortatik, herri kiroletatik ezin delako bizi, nionei oso markatu dauketez, erakustaldi baten 2011an, negue, hotza hundi ikentzun, da harri Bizkarren berdindutakoan, gerrin behiko parten karakadatxo bat entzun nun, sentitu nun nola mintzea bat, eta gerora mina hundi ez, da orduan harri gerrin bueltatutakoan ezin nun atzera etzan, hau behitu beharra dau, eta resonantzi batin, da etzen hernia diskala izatea alatu, baina protusio bat eukin nun, uda hortan geldik honitzen, eta nola bat izan duzen 2011, oain iken sasoiko benen, baina zerbait pentsatu beharra dago, eta 2012 kamila bat erosi, ikasketa formatzen hasi, eta hoize izan duzen markatu ziena nola bat. Masajista, aukeratu zenuen? Zergatik masajista? Bueno, harrikin, azkenen, entrenamentutan kilo asko moitzen die, gain karga asko izaten die, eta jani 14 bat urtetako, masagistara kontinoi baten ez, urte askoan ibinen masagistara joanez, eta nolabait gustatu ez, da izurratute, doblatu, egortu esartzen za, eta kilo pilo bat gainetik kenduta bezala atera, eta nolabait, hoxe ikasi nahi dut, ez beti gustatu izan duzait. Bizkarrezurra aipatu dezulen. Milioika urte joan dira, bi hanketan ibiltzen hasi ginenetik, eta badirudi evoluzioak ez digula oraindikan bizkarrezurra beharraina egokitu. Bizkarrezurra da lanik handina ematen diguna, edo lesio gehien eragiten duena? Bai, eta masaje mundun adibidez, hankari esaten zaio, astutako gauza bezala, ez? Normalen, lepo bueltako minek, eserita ukertuta gaudelako, zutik ordu asko matxetunak bai, bizkarrezuren vertebra tarte bakuitzetatik nerbiok ateratzen die, eta ordu nolabait min sensazioa azkarrago dago, adibidez, femur bat ezurruzea, muskula hondik die, orduan jendea normalen gehiago lepo bueltak, izkietan gauden ere movimentu askoz gehiago dauke, besotan sorbaldak movimentu asko, orduan goiko partea esan dezagun gehiago sentitzen dena. Oraino 25 urten norbaitek esan izan balizu hau, zu masajista izango zara? Sinistuko zenion? Aurtengo udan nire masajista izan dako bat, 80 gehiago urteko gizon bat, eta bazkari bat ingin nuen, kontu kontari, nik eneuken hain presente, baina bera komentatzen zien, 20 urte gutxikin beregena masajera joan, da esaten niola, biharko unen gustatuko letzik nahi ikastea, aipamen egiten izkiola, eta berak uda hontan hori gogoratu azizien. Begira, hortzegoen orduan barruan nahi hori edo, amets hori edo? Bai, nolabait, banekin harritiken jubilatzeik ez dago, eta biharko unera zehozer pentsatu beharra zegoela, oso gaztetatik presente neuken. Oreka egonkortasuna edo zer ematen dizu, ogibide honek, astezko ogibide honek? Bueno, azkenen aurtengo udaran erakustalditan ibineiz, 188, 200, 225, 250, aldapa balima dago, 250, 240, esku batekin 188, zifroik erabiltzeko asteze entrenatu behar dozo, zaindu behar dozo, eta nolabait autonomo izate horrekin agenda batzu manejatzen dozo, gaur entrenamentu nahi dut, moldatzeko aukera, egonkortasuna eta lasaitasuna hori ez, porque azkenen lan haiken dozo telefonoakin eta agendakin, da deik ez balin badago, baina alde hortatiken, errestasunek bi aktibidade horik elkarrekin moldatzeko. Egonkortasuna eta lasaitasuna izateko funtzionario aukeratu behartzen du. Egonkortasuna eta lasaitasuna autonomo hitzekin hoik ez die bik elkarrekin ungi moldatzen. Eta zer zuri ogibide honetatik, masajistaren ogibidetik gehien gustatzen zaizuna? Bueno, ni da gainaik askok esaten dira ez, nire herriko jendeke bai, igual saludatu, baina nirekin tratu gehiegi ez, eta nire erakustalditan, errekor saiakeratan neon ez, nire irudie jende askok ni oso serio bezala, baina pentsatu behar da ni errekor saiakera baten oso urduri izan du naiz, eta errekorratan gaizki pasatu izan dut, orduan hor oso serio zaude. Nire gena masajera etorri, eta ni naiz oso jendekikoa, isilik ezin dute hon, da masajera gena naiz denbora duzin hitzeiken, eta hori, azkenen, 6 urteko mutiltxo bat kamilan etzanda dago, gaztena, eta adinik handikona, 91 urte ez. Jende horrekin batetiken ze kontatzen dizkizuen, historik, norbera kontatutekoan, orduko bloke hortan, jendekin osongi eramatet, oso gustora ale hortatik. Eta fisioak eta masajistak iruditzen zainari, galdera egiten dizut.
badirudi, itzaiten dizutela, ze bitartean, etzea ez dezu fokua jartzen mina dezun leku horretan. Eta itzaiten dizute, niri bentsat impresio hori ematen dit, beste zerbaitetan... Despistatzeko, ez da? Bai. Ikusten izan horrein martzinola askotan, nahita ere bai egiten da, ez? Hori da. Ikusten oso person bat bihurritzen sufrimentukin minekin agontatu ezinik, nolabait hori despistatu behar dozu. Askotan egiten ere bai, zona baten esan duna, igual lepo huetan estutzen aiza, kontu-kontari seitzen dozu, beste zona batera joan despistetako, baina berriz egueltatu, daula jokatu behar dozu horrekin. Bai. Inaxio, batzuk esango dute, horre txikituko nau? Hoi askotan haitu dutena, ez? Hori entzun duzu? Bai, jendek relazionatzen hau harria hundikin, pentsatzen da gaina dela kamilan etzan, da nik estutu errotela aldoten guzie. Baina ez da hola. Ez da hola, azkenen oso personalizatu da, person guzik ez ga berdinek, eta person berake egun guzik ez dauzku berdinek. Gu beti esateu, agintzen do, etzan da honak. Gaur igual ez dako sufritzeko asko gauza abexeo, oso personalizatu da. Bai. Beraz, gaur Inaxio Perurena masajista ezagutu dugu orain arte, baina zu berez harria sotzetik ezagutzen zaitugu, eta gaur notizia bat eman nahi duzu hemen, zuzenean. Bai, notizio, azkenen harria sotzailea, azkeneko urteotan ja nolabait pandemian arte tope neon 310 bilez rekordatako zaintzen, pandemia hori etorri zenen erakustaldi baten ezkerreko belaunek karakadatxo bat intzien, eta udara honetan da, haunditut egiten zait, eta zaintzen nabil, baino aurkezle lanetan bai, eta askotan esan izan dut, 250ko harri erabiltze hori, ezin ezko da bizi guzin erabiltzea, eta horre bukaera bat daukela, oso presente, oso konstiente dauketez. 40 urte, urrengo urtean 41, urrengo urtea bai dauket asmoa normal seitzeko, baditu gaina erakustaldia dato beste hartuta, baina gure txenoan arte izan du da, harrie prioridadea. Nik nire koarrilekoan launen ezkontzaketa galdutxot, erakustaldi neuzkelako, edo prestaketan errekor baten hainitzelako tope, eta ja urrengo udara pasatzen denen, hor aldaketa bat egongo da, ez nolabait harrie alde batera utzi, eta korputze zaindu, nolabait ongi samar nahola gelditzen joan, eta ez, segi gorputzek bale esan arte, ez, karkada serio bat etortzen mazait, hoi azkeneko jubilazio arte nerekin ongo da, orduan, ongi samar nahola, pistona bajatzen joan, eta 41 urtekin, normal zeituko, tope, urrengo udara, 250koa erabiltzen nahi dut oanik, gero bai preparadorekin da masajera tortzezkit, bai nutrizio jendek eta prestaketak eta jartzen ditu jendek, eta esaldi bat askotan esatentean ez, gu nolabait obligatuta gaude bizi guzin entrenatzea. Nik esatet urrungo udara eta pasatuko da, eta txaleko ez dut gordeko hartuko dut beste modu batera ez, ozin kirolarik polideportibora joten den bezala, nik txaleko jantzikot eta izerdialdi bat botakot gozatu inet, estiratu, zainduko naiz, baina ja plazaz plazako kompromiso serio hori pixo bat bazarre utzita. Inaxio, orduan, ongi ulertu baldin badugu eta garbi hitz egiteko, utzi egin behar duzu? Urrungo urtea oso haingot, eta gaina nolabait familirita prestatzen dago, alabai esan nion ondela hilabete batzuk, aitatxo 41 urtekin, furgoneta saldu, eta hasi behar du harri bazartzen, eta ze bat, bazartzen nahi nahizelako, ezin delako bizi guzin maila hortan ibili ez. Eta azkena noiz izango da, badaukagu datarik, azkena agurraren datarik edo? Urrengo udara temporada esaten dena, iraile urrir arte izaten dira erakustaldik eta normal zeitukot, eta handik aurrea, ez dut bukaera egite deus emanai, ez ni urdurien naiz, gaizki pasartzet, eta... Ez duzu horako agurre errandoirik ez duzu nahi? Nik txalekoa ez dut izerdik inbustitzen zeituko txaleko horrek, baina beste modu batera. Erki, asko estimatzen dizugu. Etorri izana, zure bi pasio horiei buruz hitz egin izana.